Zaintza eredua eraldatu den aldatzeko hori aldarrikatuko du Euskal Herriko mugimendu feministak datorren asteazkenean martxoaren 8ko mobilizazioetan. Hoi bezala, manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan. Egungo zaintza sistema eraldatzera deitu dute mugimendu feministako kidek. Adierazi dute Euskal Herrian EAJ, PSN, Nafarroako enpresarien elkartea eta Confebask direla sistema horren arduradun nagusiak eta zaintzaren beharrak merkantilizatzea, privatizatzea eta horiek espekulatzea egotzi dizkiete. Arratsaldeon, emakumearen nazioarteko egunean protagonismo berezia izango dute gurean alor feminizatuetan lanean dabiltzan milaka emakumezko beharginek. Hilabeteak daramatzatelako euren lan hitzarmenak berritzen eta KPIaren araberako soldatak lortzeko borrokan ere. Mugimendu feministak agerraldia egin du goizonetan Bilbon asteazkeneko mobilizazioak iragartzeko. Aiara Durreta. Martxoak 8an zaintza lanak erdigunean jarriko ditu mugimendu feministak, zehazki emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat. Sektore feministotako milaka emakumezko protagonistak izango dira 8an, besteak beste, adineko egoitzako langileak, Osakidetzako garbitzaileak edo etxez-etxeko laguntza sektoreko beharginak. Izan ere, egun, sektore maskulinizatu eta feminizatuen arteko soldata arrakala 80%era iriz daiteke eta zaintza sektorea guztiz feminizatua da. Hala, mugimendu feministak zaintza eredua eraldatzeko dena dagoela aldatzeko aldarrikatuko du. Bestalde, Jaurlaritzako Lain sailburu Idoia Mendiak berriki egin duen proposamenaren inguruan, hau da, 2024ko martxoak 8 jai egun izatea, mugimendu feministak dio momentuz M8 borrokatzeko eguna dela eta ez ospatzeko. Bestaldetik, sektore feminizatuez, astebeteko greba abiatu dute Orozkoko Madres Mercedariaseko langileek. Aiara. Orozkoko Madres Mercenarias egoitzako langileek astebeteko greba abiatu dute LAB eta ESK sindikatuek deituta. 2019tik lan baldintzak izoztuta dituztela azalatu dute eta enpresak proposatu dien soldata igoera, 1,6ko soldata igoera lotsagarritzat jo dute beharginek. Egoitzan 53 beharginek dihardute guztiak emakumeak eta adimen desgaitasuna duten 73 emakume zaintzen dituzte. Sektore publikoko beharginen baldintzak guztiz prekarioak direla adierazi dute, esaterako 900 eta 1000 euro arteko soldatak jasotzen dituztelako. Horrez gain enpresak egoitza ixtearekin mehatzatu diela adierazi dute. Eta egoera horrela Bizkaiko Foru Aldundiari erantzukizuna exigitu diote lan gatazkan, egun alde batera begiratzen baitu. Eta Ipar Euskal Herrian pentsioen erreformaren aurkako mugimendua herrialdea geldiarazteko prestatzen ari da, hain justu biharko deitua dute hurrengo lanuzte eguna. Aiara. Macronen gobernuaren pentsio erreformak bere bidea jarraitzen du Parisko batzar nagusietan. Dagoeneko senatariek lege proposamenaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte eta asteburuan gainera eztabaida bizia izan da. Hala ere, punturik liskartzuena onartzeke dute, hau da, erretiro adina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Edonola ere, Elisabeth Borne lehen ministroak proposatutako pentsio erreforma haserrea piztu du herritarren artean eta dagoeneko hainbat greba egin dituzte. Biharko gainera martxoaren 7ko intersindikalak berriro greba deitu du iparraldean eta Frantziako lurralde osoan eta sindikatuek deia egin dute lurralde osoa geldiarazteko. Eta Gasteizen 1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren. Kanpoaldean Espainiako polizia armatua itxaroten zegoen. Biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen.
Izan ere, 5 langile erail zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langilei omenaldia egin zieten martxoaren 3an Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan goizean sindikatuak bertaratu ziren. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 57 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu, eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia, baino begi bistago gelditzen da. Eta kulturan Udalbiltzak bigarren aldiz ondu du Geuretik sortuak programan eta baditu aurtengo parte hartzaileak. Euskaraz sortutako literatura, komikigintza, zinemagintza eta antzerkia sustatzea du helburu proiektuak. Egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Eskerrak ematea datuz, honezko pozioekin, gure ikusendarekin baita ere. Beka bat, eman dute, beka bat. Gaur galdetzen ere, baina hori hona da? Bai, eta... Udalbiltza, eta zer zen batea ingo egiten Udalbiltza. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Zehazten doaz Euskal Herriko hiriburuetako martxoaren 8ko manifestazioen orduak eta lekuak. Martxoaren 8aren atarian mugimendu feministak agerraldia egin du asteazkeneko mobilizazioak iragartzeko Bilbon. Guk argi daukagu alde batetik mugimendu feministarik gabe ezin dela inolako ez da instituzionalizaziorik ez da legegintzarik egin. Mugimendu feministaren lanketa horretaz apropiatzen direnetatik gu erabate aldentzen garela eta debate ezberdinen inguruan guk argi daukagu beste justizia feminista baten alde egiten dugula, urte askotan egin dugula horren inguruko erreibindikazioa, horren inguruko hausnarketa, kalera urten galera, eta zentzu horretan guzti hori kontutan hartzen ez duen instituzioekin bat ez gatorrela. Horretatik aparte, guk argi utzi ditugu zeintzu diren gure aldarrikapenak eta beraz eztabaida irrelevantetan ez gara jauziko, guretzako aurtonez, bada zaintzaren problematika erdigunean jartzeko unea, bai da eraldaketa sozialerako bidea eraikitzeko unea eta guretzako feminismoa eta martxoaren 8 aldarrikatzeko eta borrokatzeko egun bat da eta momentuz eta urte batzuetan ez da izango ospatzeko egun bat. Grebekin jarraiki zaintza lanak jarri ditu erdigunean mugimendu feministak, bada astebeteko greba abiatu dute Orozkoko Madres Mercedariaseko langilek, beharginek salatzen dute euren lan baldintzak guztiz prekarioak izateaz gain, zuzendaritzak iragarri duela enpresa itxiko duela, gaurtik igandera bitartean egunero protestak egingo dituzte. IPC-aren igoera, jardunaldia 1.648 ordukoa eta batez ere existea, zentroa, zemojak badoaz eta esan digute ez baduten bere negozioa, koketzen artean ipinita, erosten, beraiek joango direla eta zentroa itxi egingo dela. Foru Aldundiak beste alde batera begiratzen du, uste dugu berak lagundu behar digula, monjek hitzarmen badaukatelako Foru Aldundiarekin eta monjei dirua Foru Aldundiak ematen dio. Bestegunean matxar bat eukin genuen beraiekin eta proposatu ziguten 1,85ko igoera bakarrik. Eta oso gutxi dela iruditzen zaigu, lotxagarria. Eta Ipar Euskal Herrian Macronen gobernuaren pentsioen erreformak bere bidea jarraitzen du
Parisko batzar nagusietan dagoeneko senatariek pentsio sistemaren erreformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Besteak beste, erretiro adina 62 urtetik 64 atzeratzea proposatu du Elizabeth Borne lehen ministroak eta horrek haserrea piztu du herritarren artean. Parisko senatariek pentsio erreformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Asteburuan Parisko batzar nazionalean eztabaida bizia izan da, baina senatariek erabakitzeke dituzte oraindik beste kapitulu giltzarri batzuk. Esaterako, erretiroa hartzeko adina 62 urtetik 64 pasatzea aldarrikatzen duen 7. artikulu hori. Edonola ere, martxoaren 12 arte luzatu daiteke auzia. Frantziako herritarrak baina pentsio erreformaren kontra kokatu dira. Urtarrilaren 19an protestak abiatu zituzten oso arrakastatsuak izan direnak eta indartuta jarraitzen dute halaber. Izan ere, herritarren 76ak gaitzesten du pentsio erreforma eta 71ak lanuzteen alde egin du. Bada, martxoaren 7 berriro greba eguna deitu du intersindikalak eta barraldea eta Frantzia osoa geldiarazteko deia zabaldu dute sindikatuek. Eta Nafarroan enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute eta gaur Nafarroako parlamentuan egindako lansaio batean parte hartu dute alderdi politikoen babesaren bila. Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere Iruñean. Enpresa publikoetan, sektore pribatuko hitzarmen baten pean gaude eta horrek arazoak sortzen ditu, ez delako ongi egokitzen gure beharretara eta gure enpresa publikoak bezala dugun izaerara. Orduan, uste dugu hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute, oinarrizko soldatak, aintzinikotasuna eta bar. Duela hilabete bat otsailaren 6an gauza bera aldarrikatzeko elkarretaratzea egin zuten parlamentuaren atean. Enpresa publikoa bagara asko, hemen Nafarroan, Nasertik, GAN, Intia, Trakasa, Nasubintza, etc. Nafarroako arlo publikoan bagara beste espaloi bat, gauza asko egiten ditugu, Nasubintza oso ezaguna da, Trakasa ezaguna da, Nasertik ere bai. Enpresa hauek guztia badaude Corporación Pública Empresarial de Navarra, de Navarraren menpe, CEPENI helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu. Hitzarmen propioa lortzeko bidean sindikatuek azaldu dutenez, pasaden legegintzaldian lan mahai permanente baten promesa jaso zuten, baina ez da bete eta momentu honetan negoziazioa guztiz blokeatuta dagoela azaldu dute. Beraz, pasaden martxoaren 3an ostiralean 4 orduko lanuztea egin zuten enpresa publikoko langileek eta Nafarroako parlamentuan egindako lansaio batean parte hartu zuten alderdi politikoen babesaren bila. Osakidetzako garbiketako langileek mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri duela Osakidetzaren eta enpresa pribatuen inmobilismoaren aurrean elak borrokarekin jarraitu behar dela uste du. Eta gai aldatuta milaka pertsona bildu ziren martxoak 3aren 57. urteurreneko manifestazioan. Gasteizen antolatutako manifestazioan hainbat pertsonek sarraskiaren biktimentzako justizia eskatu dute eta gaur egungo baldintzen suntziketa salatu dute.
47 urte pasadira Espainiako polizia armatuak Gasteizen 5 langile erail zituenetik. 1976ko martxoaren 3 langileak San Francisco elizan bildu ziren eta polizia armatuak haien kontra jo zuen. Egun batzuk geroago Basaurin eta Tarragonan gertatutakoa salatzeko mobilizazioak antolatu zituzten eta beste 2 langile erail zituen. Baina ez dugu soka hori askatuko. Aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Urte hurren honetan biktimek justizia eskatzen jarraitzen dute. Hala ere zenbait aurrera pauso eman dira azken urteotan, batez ere memoriagunea sortzeko prozesuan. Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak balioan jarri dituzte elkarteek lortutako emaitzak. Izan ere, martxoaren 3 gaur egungo borrokak eta atzoko borrokak aldarrikatzeko eguna dela azpimarratu dute. Egian aurrera pausu itzelak eman dira, zeren eta kriminalizatuta izan dira langileak, izan ziren langileak hasieran, eta orain ja bertsio hori guztiz desmontatuta dago. Hasieratik Gasteizko herriak bazekien gertatutakoa, baina komunikabideetan beste realitate bat saltzen zen. Justizia, hor gaude, justizia unibertsalagatik borrokan, gertatutako erantzuleak epaitutak izan daitezen. Alde horretatik ez dugu emaitza handirik jaso, baina bai indarrez jarraitzen dugu borrokan jarraitzeko. Eta erreparazioa, hemen egitea lortu dugun memoriala izan daitekela, martxoak 3ko memoriala izan daitekela biktimak erreparatzeko tresna importantea. Eta memoriala hori aurrera ateratzea lortu dugu hemengo gizarte eragileei esker. Lehendik eta martxoaren 3ko elkarteak bazuen, ahalegin edo nahi hori, martxoaren 3ko San Francisco eliza honetan memoria zentro bat egoteko, ez? Orduan pentsatzen genuen, elkartu ginen eta pentsatu genuen interesgarria izango zela elkarte bat sortzea, batez ere problematika horri aurre egiteko. Lehenik eta behin, manifestu moduko bat idatzi genuen, zeinetan Gasteizko pertsona, eragile ezberdinak batu egin ziren, eta proiektu hori martxan jarri genuen 2018ko iraian. Azkenengo hilabetetako negoziazio prozesuan biktimok sentitu gara nahiko gaizki tratatuta. Zan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarria esan prozesu honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021an adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Martxoaren 3 ez dela enkapsulatuta geratu behar den data bat, askotan Gasteizen esate dugu badela Euskal Herritarron maiatzaren bata. Orduan baita ere uste dugu badela kaleratze ateratzeko momentu bat, ez bakarrik martxoaren 3an gertatutakoa oroitzeko, baizik eta baita ere gaur egungo lan baldintzegatik borrokatzeko. Asteburuan jasotakoekin jarraiki presoak sakabanatzeko eta urruntzeko politika bukatzear den honetan, sare elkarteak fase berriari ekiteko prest dagoela adierazi du Astigarragan eginiko urteko batzarrean. 7. du elkarteak. Ikurberria lauestara zabaltzen saiatu gara. Mapak kendu diogu, bai, baina geziei jarraitzen diogu. Eta Euskal presoen eta senideen saminaren memoria aldarrikatu dute Iruñean, Xabier Reiren omenezko ekitaldian. Xabier Rei 2018an hil zen espetxean etxetik 1000 kilometrora 5 urte betetzear dira, baina haren oroimenak bizirik dirau Iruñeko Donibane auzoan.
Oletan ere ez eta Sainu Bizirik taldeak manifestazioa deitu dute Azpeitian hilaren 18irako. Azpimarratu dute arrazoi anitz dituztela zentral eolikoen eta energia trantsizioaren inguruan duten jarrera erakundeen aurrean azaltzeko. Aitzitik, naturalki berdeak diren guneak industrializatu nahian dabiltza. Burujabetza energetikoaren izenean, enpresa handiek etekin gozea asetzeko. Trantsizio energetikoa egin beharreko lan bihurtu da, baina ez gaude edo nola egiteko prest. Eraldaketa bide honetan, inguruneak eta bertatik bizimodua ateratzen duten baserritarrek ere, beste faktore guztien pareko garrantzia izan beharko lukete. Eredu diruzale suntsitzaile honen aurrean, garbi dugu gure mendiak ordezka ezinak eta ukiezinak direla. Arrazoiak anitzak ditugu beraz, herritarrek kaleak hartu eta aniztasunetik zentral eolikoen zein trantsizio ekologikoaren inguruan dugun posizioa instituzioen aurrean azaltzeko. Horregatik, dei egin nahi diegu eskualdeko herritar guztiei martxoak 18an, arratsaldeko 7etan Azpeitian, plaza nagusitik abiatuta, mendietan zentral eolikorik ez lemapean egingo dugun manifestaziora. Eta kulturarloan Korterrazak Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren festivalak lanak aurkezteko epea ireki du, otsailaren 27tik maiatzaren 18ra. San Telmo museora joko dugu orain, izan ere jada ikusgai dago Nekane Aranbururen 80 berriak entsegu erakusketa. San Telmo museoak 80 berriak erakusketa ireki du 80. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 80 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da, ez bakarrik arte obrak, arte lanak baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja momentu horretan eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, osea, baizik eta da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Beraien artean, eta, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Beraien arteko harremana. Ez da kolektibo bakarri dira desente talde, batizpat azaltze zaudene Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpizu Maian, gero hemen Donostialdan daude
Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez ba, Bilbon dago Txamas, eta horrelakoak ez. Eta esan gaina, kolektibo hauek ez zila bakarri gaina igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutena. Zinbait jende bat garai hartako movimentukoen eta hor geure batzuk nahiko gertu bilenenak zauden, ez dakit nola esan, ekologiko kezka batzuk, generoa feminismo kezka batzuk, ez dakit, aldibidez, soldaduzkakin hemen sumizio zea bat, ez? Bazegoen baite movimentu hori ere, eta, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian alto sorno zeitz izan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogak oindiken naiz dela 80. hamarkada igual gorro izan zeitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta orduan, kreatibidade aldeti baita, ez die bakarrik artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak ez, disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita teknologikoki aldaketa bada ona ez, ez pasatzea analogikotik digitalea, baina horrek aukera berri batzuk eman ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa ez, kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala Nekane Aranburun, beak esate udala tesi kuratorialeo bezala ez, osea da bere tesi bat eta tesi hortan kontatzena plasmatzea areto baten. Eta, egia da, dala, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero toki batzutan, presentzia bat ez, badidez Amsterdamen, Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago ez, bata besteakin. Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Eta kiroletan 93. Lilatoian 6.000 emakume aritu dira lasterka asteburu honetan. 1980ean Donostiako koordinadora feministak 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa antolatu zuen emakumeentzat. Aldarrikapenak argiak ziren sarien berdintasuna, emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. Asteburuan Lilatoiaren 33. edizioa ospatu da inoizko parte hartze handienarekin. Iazko edizioan esaterako 5.000 emakume izan ziren lasterketan, aurten aldi 6.000 izan dira. Jaieguna izan da eta errebindikazioa ere bai. Giro zoragarriarekin eta parte hartzaileak animatuz egun eguzkitsua eta atsegina izan baitute. Martxoaren 8. atarian emakumeek berdintasunezko gizarte bat eraikitzen jarraitzeko duten gogoa erakutsi dute. Guztiek kamiseta morea jantzita lasterketa 10:30 hasi zuten. Eskubizikletako modalitatekoak atera ziren lehenengo eta jarraian korrikalariak. 5 kilometro aurretik Donostia zeharkatuz eta erdiguna morez jantziz. Aldarrikapenez betetako lasterketa da, baina badira lehiatzera doazen emakumeak ere. Aurten Nerea Egia donostiarra izan da lehena helmuga zeharkatzen, 17 minutu eta 45 segundoko denborarekin. Bigarren Maria Navaskuez izan da, eta hirugarren Itziar Ibarbia. Nola nahi ere oraingo honetan emaitzak bigarren planoan gelditzen dira, errebindikazioa eta jai giroa dira protagonista nagusiak emakumezkoen lasterketa honetan. Hain justu 1980ean Donostiako koordinadora feministak emakumentzat antolatu zuen 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa. Orduan ere aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa sendo eta ezaguna bihurtu da dagoeneko. Emakume askorentzat kirolen lehen urratsak emateko erreferentzia bilakatu. Atletico San Sebastian elkarteak antolatu du aurtengo edizioa ere, jada 8. Baina bestalde 250 lagun aritu dira lanean, voluntario gisa, dortxalak eta kamisetak banatuz eta egunean bertan lanean. Egun borobila izan zuten Donostian igandean.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian dauzkazuela eskuragarri. Gero arte.